Kaixo. Gaur stream berezi bat egingo dugu, Euskal Herriko, Estatu Batutako eta hainbat lekutako jende ezberdinarekin arituko gehalako, bihar Frank Bidart katedraren irekiera jardunaldia, ondo esan balin bat, eta pues horrek hortik tiraka pixka bat, bai gaur eta bai bihar, gaur nere kanalean eta bihar Arkakuzeren kanalean, pues egongo gea munduan zeharreko euskararen inguruko jende ezberdinarekin hitz egiten irakasleak edukiko ditugu, edukiko dugu idazleak egongo dira, pixka denetarik egongo da. Bueno, orduan orain pasako zaituzet beraiekin, denbora pixka eman beharko nazue porque bat falta zait sartzeko oraindik, baina seituan izango da. Vale, ya está. Hemen daukagu Arkakuzo, raidea egin duna, eskerrik asko Arkakuzo, por cierto. Vale, así gaitezke. Azteko, hasiko gea, esan dugu, Etxepare Institutuko gauzei buruz hitz egiten, eta jake Frank Bidart deitzen dan, lehenengo galdera gian da, zen batzuk jakin dezakete, batzuk ez, zein da edo zein zan Frank Bidart? Ederki, Frank Bidart Amerikako Estatu Batuetako poeta bada, poeta handienetako bat, garaikidea, Pulitzer sariduna ere bada, eta sekulako ospea daukan poeta da. Berak euskal jatorria dauka, bere familia, bere garaien atxona eta etorri zan ona, Bakersfieldera. Momentu enten, Mirena Gurmea eta biok Bakersfield gaude, Kalifornian. Eta bera hemen jaio zan, baina bere karrera hemen dikampoa egin. Badu euskal jatorri hori. Bere izena jarri dio katedra bati. Et 12. Katedra, euskal ikasketenetako katedra Etxeparek zabaltzen da munduan. Nazioarteko unibertsitate batean, eta katedren helburua izaten da goi mailako ikasleek, doktora dutza mailakoak edo master mailako ikasleek gehiago jakin ezaten euskal ikasketen inguruan, eraman ditzaten ezagutza horiek haien ikerketa lerroetara eta inkorporatu dezaten euskal kasua baita ere disiplina anitzetako lan akademiko goi mailakoetara. Hori ez da Etxeparek lantzen duen bide bakarra, baditu unibertsitateetan baita ere 35 unibertsitateetan euskara eta euskal kulturako irakasleak, baditu euskara eskolak mundu osoko euskal etxeetan, programa bat hortaz arduratzen dena, eta baditu 11 dinamika desberdin euskal kultura kanpoan ezagutarazteko. Diasporako euskaldunentzako, baino batez ere diasporako euskaldunak ez diran hoientzako. Nahi bali madezu, hortaz itzen dezakegu, zergatiaz eta moduetaz lasaia. Justo, aurreko astean, elkarrizketatu nun hemen, kanal honetan, Iker Álvarez, eta kontatu zigun, Iker Álvarezek itzuli du manga bat euskerara, manga, japoniar komikiak, nola itzateko, eta esan zigun baitare, zuek jarri zinetela beraiekin kontaktuan, ea presteongo litzatekeen, eta bar, ez? Osa, pixka bat, bitartekari, jende, esparroz bernietako jendearen artean, bitartekari lana edo nola baite, edo zubi lana behintzat egiten dezuela, ez? Bai, batez ere zubi gilakea, hori egia da, ez? Euskal kulturari dagokionean, ze irakaskuntzarena zuzenagoa da. Azkenean da, baliabideak bideratzea, unibertsitateetan, zen euskal etxeetan, programa horiek gertatu daitezen. Baina, kulturaren sustapenari dagokionean, estrategiak oso ezberdinak dira. Gehienen norabidea da, euskal sortzaileak eta euskal eragileak kanpora doaz egiten duten hori erakustea, eta horrela, euskal kultura mundura eramaten dute. Baina badira beste modu batzuak alderantzizkoak. Adibidez, guk gonbidatzen ditugunean, kanpoko erakundeak edo esaterako arte bienaletako komisarioak gonbidatzen ditugunean Euskal Herrira, ezagutu ditzaten in situ gure sortzaileak zertan ari diran, gerora hori ezagututa baita ere, egunen batean eraman ditzaten bienaletara edo goi mailako arte plastiko eta ikusizko arteetako gune horietara, ez? Beraz, norabide biko horretan itzulpengintzak indar ikaragarria dauka, gure hizkuntza beste guztik bezala, beste toki batzutara bideiatzeko itzulpena behar du, baina ez da euskararen kasua, hori gertatzen da hizkuntza guztietan, ez da.
Eta kasu honetan, bazegoen proiektu bat, manga euskaratzeko, eta badago euskal argitaletxe bat lortu dituena eskubide batzuk manga euskaratzeko, eta eta hor kokatzen da esaten dezun ekimen hori. Eta Etxeparek baditu laguntzak denetarikoak, bueno, ba, prozesu edo asmo honetan, hauetan, estilo honetan laguntzeko, eta jo dira, pues, itzulpenak laguntzen ditugu diruz, mugikortasuna sortzaileena laguntzen dugu diruz, sariak ematen ditugu prestigiatzeko ba, euskal musika kanpoan, edo euskal literaturaren itzulpen gintza kanpoan. Azkenean, gure lana da prestigiatzea gure kultura kanpoan. Lehenengo esatea asistitzen gerala. Ba gerala, herri bat gerala, hizkuntza bat daukagula, sorkuntza bat badagola eta bizi garela euskaraz, eta horrek badula beste edonongo kulturaren maila estandar bera. Edonora joan gaitezkela, edo zein jaialdi programazio unibertsitate beste bezalaxe, ze edukialdetik eta ez daukagu beste nimiririk eta hori horrela da. Eta baliabide batzuk jarrita, ba, iritsi gaitezkela. Gu gera, gure misioa da baliabide horiek errestea, itzulpen gintza dela, eta irismen horretan, baitzarmenak eginaz, akordioak lortuaz, harremanak sendotuaz, eta tresna hori, ba, Etxepare Euskal Institutua, ba, Euskadiko Parlamentuak sortu zuena, eta momentu honetan Jaurlaritzako ba, kultura sailaren menpe dagoen erakunde beresi hori. Aurreko, osea, triple bat izango da, baina hitz egiten Ikerrekin, komentatzen zuen, claro, bera Japonen bizi da adibidez. Da bera Japonen bizi da eta esaten zuen, vale, nik eskein dezaket zerbait, baina ez daukat lotura zuzena bertako zaleekin, bertako mundilarekin, nola itzateko, osea, nire interes berdinak ditun jendearekin ez daukat lotura zuzenik. Eta guri, kasualki, sarean gabiltzan hori ere, antzeko zerbait pasatzen zaigu askotan. Daudela, bueno, lotura ezak daudenez, bueno, lotura ezak, harremana baino, o sea, berak esatezun irlatxoak daudela, eta ez daudela elkarren artean interkonektatuak. Eta super gai interesgarria iruditzen zitzean, gaur komentatzeko zen, ulertzen detenagatik, zuek pixka bat, osa horren konstiente zeate, eta horren inguruan aritzen zeate, eta ezakit iruditzen zitzean gai interesgarria zela, baina ezakit triplea botatzen, edo zan botatzen, osea, zenka. Ez ez. Oso, saski datu dezu triplea, ze. Hori erronka handi bada, ez, dago, danok daukaguna. Badu, euskal komunitateak kanpoan badu erronka hori. Zi, diaspora historikoa, eratuta egondana baita ere, ba, bueno, belaunaldi, fizikoki Euskal Herritik kanpora, bueno, batez ere ego eta Ipar Ameriketara joan ziren horiek, orain arte diaspora hori nahiko lokalizatua dago, Euskal Etxeen sarearen bueltan ere badaukate bueno, mapa bat, baina gaur egun badira diaspora berriak, eta diaspora berria da nere semea Madrilen dagona, eta bestea ez dakit nun dagona, diaspora izateko kontzientziari gabeko kanpoan dabiltzan euskaldun banakakoak. Orduan, hori da sare bat eraikitzen zaila, lokalizatzen zaila, baina oso interesgarria, ez? Sortzaileekin gauza bera pasatzen da. Sortzaileak kanpoan dabiltzanak euskal sorkuntzaren testigantza ematen eta horiek bezala zientzialariak eta kirolariak eta ingenieriak eta ikertzaileak ekarpen ikaragarria egiten dute, badira gure Euskal Herrin sortutako talentuaren bueno, ba enbaxadore ibiltariak. Eta askotan euskaltasun hori bagaldu egiten da beste globalizazioaren eremu lauso eta zabal horretan, ez? Bada lan importante bat saretze lana egitea eremu hoietan guztietan eta oso zaila baita ere. Baina behintzat badago kezka bat, identifikatuta dago eta badago kezka bat, ez? Denon meseretan eta haien meseretan ere euskaldun izateak ere ba plus bat eman diezaien nolabait eta babes bat kanpoan ibilita ere, ez? Beraz, bueno, Etxepararen kasuan konkretuki eta gure kasuan kulturarekin eta mugitzen gera, gure lana izaten da euskal leioak zabaltzea gure sortzaileentzako eta gaina euskal leio deitzea. Hau da, ez da nahikoa euskal sortzaile bat jaialdi edo kultur zentro batean edo idazle bat azoka liburu azoka batean egotea, hori oso ondo dago eta gaina euren merituan oinarritzen da, Horretan gu bitartekariok ez daukagu batera meriturik. Baina guk gehitzen dioguna da, esatean, miren agurmea euskalduna da.
Eta irakurtzen ari zeran liburu hori, ulertzen duzu espainolez edo inglesez irakurtzen ari zarelako. Baina berak, euskaraz hitz egiten du. Euskal Herriti datorrelako. Eta importantea da hori azpimarratzea. Zer bestela, ba, mundu honetan dana lausotzen da, dana eskaintzen da inglesez edo espainolez, eta horrek berdintzen gaitu onerako irisgarritasuna handitzen duelako, eta txarrerako norgaren galdu iten delako bidean. Orduan estrategia danak inbar dira ezkondu eta txikordatu eta elkarrekin garatu. Claro, ze hor ere gertatzen da ez, azken finean euskararekin ez aipatu duzun guztiarekin ere bestela ere sortzen dira horrelako estereotipoak, ez? Vale, badakigu denok, ez dakigula oraindik nondikan datorren gure hizkuntza hau, ez? Baina beti geratzen da como, nondikan datorren, ez? Eta azkenean ikuste dut ere horrelakoek balio dutela ere ikusteko denetatik egiten dela eta denetaz hitz egiten dela euskaraz, ez bakarrik lehengo leberregintza tradizionaleko baserri utopiko horretaz, ez askotan euskara eta euskal kultura horrekin lotu izan. Hori da. Ere bat ados nago, gure lana eta gure nire ustez bete beharra da erakustea euskara. A ber, zarra da oso, misteriotsua oso, desberdina oso, eta hori dana oso sexia da euskara mundua eramateko, eta erabili behar dugu, eta esplotatu behar dugu, eta egiten dugu arazori gabe, topera. Baina, guk testigantza mundura eraman nahi deguna hizkuntzarena eta kulturarena da, da garaikidetasuna. Euskerak balio du akademian, epailaren aurrean, zientzia egiteko, amodio egiteko, kiroletarako. Euskarak balio du esparro guztietan, ez? Bakigu erronka dala erabilera eta guardia ez jeistea. Baina balio du, ez da hizkuntza zarrura, da gaurko hizkuntza moderno hori. Eta euskal kulturarekin gauza bera gertatzen da. Badauka oinarri bat, baditu tradizio batzuk, baditu erro batzuk, baina gauza guztia bezala garatzen da. Eta hibridatzen da zorionez, ez? Eta hori da gaur egun euskal kultura garaikidea. Beraz, bizirik dagoen kultura bezala, eta ojo, bizirik dagoen eta kanpotik datozen elementu horiek inkorporatu eta besarkatzen ditun kultura bat izan behar du, eta horrela izanik ere, eman behar dugu kanpora baita ere, ez? Usten dut inklusioaren eta garapen etengabeko horren kontzeptua oso importantea dela, eta, bueno, hausten duela, ba, lima ez du beste bizio folkloristago batzuekin, eta renuntzia egin gabe ojo, eta zainduta eta maitatua ikaragarri ditugun erroiek. Usted, gu hemen orain egiten ari geana baitare badala, ez? Berrikuntza horren edo mutazio horren adibide bat gehiago, ez? Eta sarean, bueno, guari gehala saiatzen sarean, erakusten ba, pues, euskara ez ere bageala eta egin daitezkela gauzak. Azken aldian, gainera, gelitu naiz, hau da mini speech, baina mini speech, eh? Ni bertsolari txapelketa nagusia egon naiz, reakzionatzen horri Twitchen eta horrela, eta askotan kantatu da, bueno, askotan, hainbat aldiz kantatu da, sare sozialen, internetaren, eta mundu horren inguruan, ez? Eta beti kantatu da, edo ia beti behin ustez ez dela kantatu horrela, baina ia beti kantatu da, hori ez da gureatik, ez? Sare sozialak erlazionatu dira klikekin, sare sozialak erlazionatu dira bestelako, osea, gauza negatiboekin, ez? Ikuspegi negatiboekin. Eta irutzen zait, justo, gure bestelako hizkuntza batean, zeinean, bueno, hizkuntza gutxitua izateaz gain, ikuspegi oso folklorizatu dagoen bastante gauza zentrala dela, sarean ere euskeraz egitea, eta de hecho planteatzen hasi ginenean hau egitea, oza, orain gaur egiten gaudena, aterazan ideietako bat izan zen, pixka bat irudien gaurkotzea. Esatea, bai, gu ere euskalduna gea, eta agian ez dugu txalaparta jotzen, ez gaude txalaparta jotzen, baina txalaparta ez jotzeak ez gaitu ez euskaldun egiten. Baizik eta ez pixka bat zabaltzea hori. Eta irutzen zait dela espazio superinteresgarri bat gaur egungo, Euskal Herrian eta munduan, esploratzeko. Bai, eta
erabat adoz. Nik uste dut ere horretan ere zer ikasi daukagula bere garaian ez literaturan egin zen apustuaz, ez? Eta nik uste dut hor Miren Agortzuk ere zer esan handia duzula, ez? Gaur egun euskal literatura ba, erreferente handienetarako batzara, zure lan asko sarituak izan dira, eta nik uste dut, joe, baduela zer esana, eta ez bakarrik saritzagatik, baizik eta zenbat hizkuntzetara itzuliak izan diren, eta bueno, gaur hemen egotea eta bihar katedraren aurkezpenean egotea ez da kasualitatea. Bueno, egia da, orain hitz egiten ari gara, ez da, ba, globalizazioa zer den, eta ze komplikatua den euskal idazlea izatea globalizazioaren garaian, non, ba, bueno, ba, inglesaren erasoa nabari dugun une oro, ez da. Baina, honetaz pentsatzen ibili naiz desan duta, zein zan, gure garaian ere bizi genuen nolabait globalizazioa. Eta esen orduan globalizazio teknologikoa, ordukoa zen globalizazio politiko bat, eta gaztelania zen gurea jaten zuen boterea, ez da? Orduan, claro, asko hobetu dugu, asko aurreatu dugu, 82tik aurrera, legea zinetik, baina horren aurretik jaiotakok, nik urten beterikok, ba, nabari genuen hor baliabide falta, eta ba, nabari genuen toki bat topatu ezina, ezta? Orduan, balde horretan aldukunderako balio duen edozein baliabidek, nahiz eta guretzat, gure adinagatik, pizka bat arrotzak edo ez ezagunagoak izan. Adibidez, Twitch, berau, ezta? Nik enekien lehenengo aldiz, eren egun edo ikusi nuen hitza idatzita, eta esan gara, hau zer da, Twist, edo Twitter, edo kantatzeko doinu mota bat, enekien, ez da orduan, nik aitortzen dut, niri pixka bat urrun edo geratzen zaidala, baina badaukadala esparru bat nora iritsi. Gure garaian iristen ginen, errezital txikien bidez, edo kontzertu apalen bitartez, edo gure poemak hormetan itzatzita ez dakit zerri txikitako erakusketetan eta barrezta, baina bueno, mundua aldatuz doa, eta garaian garaiko globalizazioari erantzun behar zaio alden moduan, modu rustikoago baten gure garaiari zegokion moduan globalizazio politikoari, eta orain ba beste era batzuetara, ezta? Teknologiari esker adibidez, eta gure lana ba besten duten erakundei esker eta horien bitartez, ez da? Zeingo genuke guk realik? Ni hemen enitzateke claro. Gaur. Eta munduan banabil, da, badagoelako orain sostengu ideologiko eta sostengu ekonomiko bat. Gure lana babesteko, bai? Eta sostengu teknologikoa. Aipatu duzuen kontuan, galdera bat etorri zait, ez dakit zeinentzako dan zehazki, baina da, lehen bizi genuen egoera oso argi bat zan, bazeudelako espazio batzutatik hartzen erabaki politikoak gure hizkuntzaren kontra. Orduan, oso argia zan. Hizkuntza hitz egitea debekatzen baizute, hizkuntza hitz egitea debekatzen dizute. Punto. Baina, klaro, orain bizi egun egoera ez da berdina. Orain... Iruñe Nafarra eta Nafarroan, Nafarroan ezberdina, arrazoi duzu. Eta iparraldean baita ere, ados. Bai, baina ezan hori puntua. Puntua zan, orain askoz gehiago dela ikusgarritasun arazo bat. Ikusgarritasun arazo bat, inglesak dena hartzen dulak, geroz eta gehiago hartzen dulako, gaztelera geroz eta gehiago hartzen dulako, eta horren aurrean nola posizionatu, ez? Eta claro, askoz erresagoa zan lehen, zen debeku bat daukazun lekuan erresa da, debekuaren aurka altxatzen naiz, baina orain askoz nahasiagoa da egoera eta horrek egiten du jendeak asumitzea naturalki hartzen dula gaztelerarako autua, ez danean naturala delako leku batzutan euskararen inbisibilizazioagatik hartutako autu bat, ez?
Eta horren inguruan hitz egitea gustatuko litzake, baina ez dakit zeinentzako galdera nahi esan. Erantzen dizu, nena gustu, no? Asi, zeu, eta... Bueno, nik pixka bat kanpoko perspektibatik itzengo dizut, ez? Bueno, barruko perspektiba bideantea da, eta kanpoan ere bai. Begiratzen balin badiogu praktikotasunari bakarrik edo alor ekonomikoari, badakizu non bokatuko dezun, gaztelaniarekin eta inglesarekin. Hori horrelaxe da. Kanpora joateko berriz, hain justu ere, segurasko, zubi bezala, interesgarriak izango zaizkitzu, inglesa eta gaztelania. Baina problema da, irisgarritasuna, zeuk esan dezu, eta alaxe da, ez? Daude bi, bueno, gutxienik ere bizpairu arazo nagusi euskal kulturaren zat kanpora joateko, ez? Bata da politikoa. Gure kultura eta gure hizkuntza ez dago estatu batekin lotuta. Eta horrek ateak izten dizkigu foru askotan, ez? Adibide bat jarriko dizut. Etxepare Euskal Institutua, bueno, bide batez, kultura eta hizkuntza instituto bat zer dan jende gutxik daki, baina gauza zehatz bat da, formato zehatz bat da, munduan existitzen dena, eta normalki estatuen tresna bat da. Eta ordun horrek, bueno, ba, funtzionamentu badauka, harreman batzuk dauzka, sare batzuk dauzka. Guk ez daukagu sarbide ofiziala, sare horietako zenbaitetara ez degulako estatu bat ordezkatzen. Beraz, hor, bigarren mailakoa gera. Estrategiak egiten ditugu, kidelkartu bezala muturra sartzen saiatzen gera, lana egiten dugu beste bezala xe, baino asiatikan ez daukagu irisgarritasun berdina. Eta gauza bera pasatzen zaio gure hizkuntzari parlamentuetan, gure politikariei erakundeetan, eta guzti hori ez. Hori muga handi bada. Ze eszenario hortan ez egoteak esan nahi du etzerala existitzen maila handi batean. Gero Europak esango du bere leloa dala United in Diversity anistasunean elkarrekin eta hori ez da gertatzen egitasko bizitzan. Bigarrena da bueno, irisgarritasuna bera merkatura. Merkatura iristeko ba berdezu sare profesional oso sendo bat. Eta lehen da bizi behar dezu lan profesional bat, ari naiz dira pixka bat kulturaren emaitza diren, ez, sorkuntzekin. Zaila da, Euskal Herri mailan bueno, hori sendo, modu sendoan lantzea, kasi ezinezkoa sortzailentzako profesionalak izatean bere horretan, normalki beste aktibitate batzukin uztartu behar dute hori. Eta orduan hori horrela izan da pentsa zerdan kanporateratzea, ez? Eta kanpoko merkatura salto egitea. Berdan, aliantza horiek eta lanketa eremu profesional horrena, bia manajerrak edo agenteak, edo kanpoko banatzaileak, edo kanpoko editoreak, oraindik ere oso gauza komplikatua da, etxetik datorrelako ahul euskal sorkuntza modu profesionalean. Beraz, pentsa, ba, salto globala egitea nun gelditzen den, ez? Ari da jendea, eh? Ari dira sortzaileak, ari dira oso ondo. Eta esan behar dut, hori modu profesionalean eta dagozkion bide zuzenak hartzean asmatzen ari diranak, topera ikusentzunezkoak artesan konexioa arazoak izan ditugula, ez? Irismena. Eta bai. Izango da denboraren kontua. A ber, orain bai. Moztu iten da, noizamein moztu iten da. Bueno, o sea, ez da kinze puntutan moztu dan. Gertatzen dena da, irudia kongelatzen dihoa, baino, o sea, hau da, podcast bezala oso ondo gelditukoa, orain irudia kongelatzen dihoa, baina momentu batean eten zaizu, o sea, eten da ahotsa. Ta hor arazoa sortu da. Justo, eta esaten ari zinenari buruz gauzat komentatu nahi nun, eta zan, eske, bueno, gu ez geha berez, gu sortzaileak balin bagea, sortzaile ezberdina geha, nolait, background ezberdinetik gatu zelako, baina guri ere pasatzen zaigun zerbait da, klaro, esaten dizute, oza, gaztelerazko streamerrak dira mundu mailan arrakastatxuenak. Eta ordun sektore ultraprofesionalizatu bat, jende superronarekin diru inbertsio bestialak, eta horri aurre egiten diogu gure gelan, gure baliabideekin montatutako gauza txiki batean, ez da? Orduan, sentitu naiz oso identifikatua
osea, visualizatu dut argi, kontatzen ari zinena, porque da guk bizi egun goera bat, ez? Eta kasi-kasi militantzia prekario batetik. Aritzea sortzen, ez? Ez egia, osea... Bai, bai, miren agurrek nik uste dut ere asko duela horretaz partekatzeko. Begira, hori oso ondo uste dut radiografia oso zehatz egin duela Irenek, eta noski bere lan postuak eskatzen dion moduan, ba oso era objektiboan, ez da. Baina nik, sortzailean hasen eskero, nik bestelako kredoak edo egin behar izaten ditut. Askotan, ba bueno, bide gurutzean ikusten da norberaren burua, ez da, eta topeka ezintasun baten kontra. Et orduan, neure buruari eman dizkiot alako iruzpalau konsigna edo, eta horietako bat jaso nuen aspaldi-aspaldi andolin euskitza izan zenaren gandik. Ez? Berak esan zidan, miren agur, euskaldunok batzuetan astoen moduan egin behar dugu. Ez lan bakarri, baizik eta hemen belarrietako tapak ipini eta alboetara begiratu gabe aurra eta aurra eta aurrera joan. Eta nik uste dut, orain beste mila modutara konta daiteke hori, uste dut, gure konpromisoa da testigantza bat emotea, baina fedetik, sinesmenetik. Sinesmenetik eta enpeinutik, ze ez dago enpeinuri gabeko federik, ez da? Baina beti ere, kontuan hartuta, zalantzen aurrean dagoen senda seguru bakarra irmotasuna dela. Ekitea, tekitea, tekitea, iritsiko zara, hurbilago, urrunago, baina gugatuz enbor batetik, enbor bateko adarra gara, eta gure ondoren betorriko dira beste adar batzuk, beste adaska batzuk, modernoagoa, garaikideak, eta bar. Baina hortxe denok, ez da, apurka-apurka aurrera, zalantzen aurkako erantzun bakarra irmotasuna da, irautea. Bai, eta nik uste dut horretan ere eragina izan dezakela, ez, sortzerako orduan, kokatzen naiz, ez, euskaraz sortzean nik adibidez, osea nire aita, nire ama hizkuntza gaztelera da eta aita hizkuntza esaten dutela euskara, ez? Aitarengandik txikitatik, osea jaio berritan jaso nolako euskara eta amarengandik gaztelera. Baina egia da ni adibidez oraintxe bertan jarriko banintz sortzen gaztelera duela gutxi ikastaro bat egin dut podcastak hezkuntzara nola aplikatu eta gaztelerazko ikastaroa zenez, gazteleraz sortu behar izan dut podcast bat, eta super arraro egiten zitzaidan bai adieraztea, ze hasteko gidoia euskaraz egin nuen, eta gero gaztelaniara itzuli. Eta gero nire ahotsa ere gaztelaniaz horrelako eduki bat sortzen entzutea egiten zitzaidan super arrotza, zen nik euskaraz iruditzen zait adierazten ditudala gauza gehiago gazteleraz adieraztea ezinezko egiten zaizkidanak. Bai, baina bueno, ikusten ikusiko duzu, oso ospetsua bihurtzen badira, bihurtzen badira zure programak, orduan eskakizun gehiago ukiko dituzu gaztelaniaz egiteko eta ohiko egingo zara. Txontxetan nabil, baina hori ere gertatzen da. Niri ere gertatu zitzaidan, ba, nire idazteko autua gaztetatik euskera izan zen, baina ni gaztelaniaz idaztetik nentorren, segure eskola sasoian ez genuen referenterik euskaraz. Orduan, testu liburuetan agertzen zen emakume bakarra Rosalía de Castro zen, bai? Eta Rosalía de Castroren itzulpena, gaztelaniazko itzulpena testu liburuan agertzen zirenak, hasi nintzen ni, haiek imitatzen hasi nintzen ni nire lehenengo poemak idazten. Eta bira, Rosalía de Castro izan da figura bat adibidez kultura galegoaren txat alduntzerako indar handia eman diena, ez da? Da guk hori igual falta izan dugu, baina bueno, hori alde batera utzita, heldu nintzen 17 urteetara euskera idatzirik ia irakurri barik, ez Elizako testuetan izan ezik, bai? Nire aitzitza Lekitxoko parrokiako sakristaua zenez, askotan abade ekartzen ninduten ni, ba, lehenengo irakurgaia edo herri otoitz egiteko, eta emango du lan oso gauza frikia edo oso gauza antzinakoa edo anakronikoa, baina orduan oinarri horietan, elizkizunetako testuetan hartu nuen nik
euskere idatziarekiko lehenengo zaletasuna, ez zegoen testurik eta, ez zegoen non irakurri. Orduan, hor testu, Elizako testuetan eta bazen musikaltasun bat, bazen poetikotasun bat, eta dudabarik nire testuetan eta geratu dena, ez da. Baina, hau zergatik kontatzen dut, anedota dirudien hori. Bagero, 17 urterekin hasi nahi izan nuen, euskeraz idazten, eneukalako behar nituen baliabide guztiak, baneukan oinarritxo hori, baina konturatu nintzen nien, nagur euskeraz idatzen nahi baduzu, amen, nahita eskoa duzu, konpromisoa tartzea, ikasketarekin, ikasi egin behar da. Ikasi egin behar da, hizkuntza landu egin behar da, sakondu egin behar da, ze ikusten nuen, jo ba, maitasun poema ba, orduan nintzen nerabeak idatzi nahi zuen, maitasun poema idazteko iztegirik ez neukan. Claro. Eta hori oraindik ere gertatzen zaie, ikusi edo alfabetatu egin ez diren herritar askori. Askotan izaten ditugu komplikazioak gure kultur produktuen bitartez ere kohesio bat lortzeko. Ze ez badute urrats hori eman, zaila da hizkuntzak duen barne lotura indarra benetan gauzatzea, ez da. Orduan, zuk esan duzun moduan, garapena da, baina ikastea ere bada, eta sakontzea ere bada, ez da. Jakinda, jakinda edo jakin barik, oso ondo noraino iritziko zaren, baina guztu eginda. Ni gogoratzen naiz gauza bat ez gertatu zitzaidana, eta askotan gustatzen zait kontatza, porque iruditzen zait zerbait bizibilizatzen dula, eta nengon irakurtzen euskarera itzulitako liburu bat, eta ni, nire familian egia da gaztelera la hizkuntza nabarmena, por cierto, kuriosoa iruditzen zait, erdalguneetan nola erdalguneetan da on askoz jende gehiago ekiten duna gogotxu, esan nahi, interesgarri iruditzen zait nola erdalguneetan jende asko posizioa hartzen duen askoz irmoagoa adibidez, beste lekuetan baino, baina bueno, ez da hori puntua. Kontua da, nire familian hizkuntza zentrala gaztelera, bale? Baina ni txikitatik hasi naiz euskeraz, nire lagun guztiak euskeraz harremandu naiz, eta bartar. Orduan, egia da, agian kalko, nire euskerak badula asko kalkotik, ez? Eta kontua irakurtzen jarri nintzela itzulpen bat, eta ez nun ezer ez ulertzen. Eta Twitterren, bueno, salatu, ez nun salatu, ez? Baina Twitterren pixkata zerren, ez dago inorra ulertuko duna. Eta batek esan zian, eske liburuaren izkera, balin bada jasoa, nik ezin dut hori jetxi euskaraz zukulertzeko, zen egora lingustikoaren gatik, jendeak agian maila bajoa gaukalako. Eta, momentuan, hauts izan zen, baina interesgarria izan zen, eta gero erasko pentsarazi egiten zerbait. Eta jake hemen idazle badago, iruditzen zait galdera, iruditzen zait oso gai interesgarria dela. Atzo, afal orduan, horretaz aritu ginen. Begira, hori errealitate bat da, eta parte batera, guk geu daukago errua, ez da, bueno, errua, komatxo artean, errua, esan nahi dut. Demokrazia edo iritsi zenetik, eta euskerari bultzada soziala ematen hasi ginenetik, ikuspuntuetako bat izan zen, literatur liburuak alfabetizaziorako eta euskalduntzerako ere baliatzea. Eta orduan, hortik nik uste badaukagula, alako inertzia moduko bat edo, badago gizartan inertzia moduko bat edo, liburua ez da ulertzen, liburu zaila da, eta hori hartzen da gauza gaitzez garritzat. Eta uste dut parte baten horti datorrela, liburuak ere erabili zirelako funtzio didaktiko batekin. Baina hori hola barkatu, orduan, esan nahi duzu, ez egokion jendeari eman zitzaiola liburu hori? Ez, liburu asko egin ziren, eskoletan edo gau eskoletan, euskaltegietan eta egiten ziren ikasketa horien osagarritzat, bai? Euskara ikasten jarraitzeko, baina ez ziren liburu egokituak. Gaur egun bai egiten dira liburu egokituak, nik ere egiten ditut. Nire literatur sorkuntzatik aparte, enkarguzko
liburuak egiten ditut Euskara Errezean Europako hizkuntzen referentzia markoaren programazioen arabera. Baina horiek apropos eginda daude, ba helburu batzuei begira, sintaksi eta leksiko eta ortografia helburu batzuei begira. Ulertzen, baina hori da esparru didaktikoa, eta gaur egun badauzkagu horretariko sortak. Baina lehenago etzeudenean, zirkuitu normal eta zirkuitu, esan dezagun, ba, zirkuitu apalago bateko liburuak ere erabiltzen ziren horretarako. Eta hori oso positiboa izan zen, baina bai geratu da, nire ustez hor, sakonean, alako mentalitate bat edo, euskarazko liburuak atsegintzeko izan behar dutela eta erraz ulertzekoak izan behar dutela. Eta hori ez da literaturen helburua. Askotan, eskoletara edo ikastetxetara joaten naizenean, edo helduen artean, literatur klubetan nagoenean ere, kritika hori egiten diatezke, zure liburuak zaila dira. Pizka batzu komentatu duzuna, ez da? Zure liburuak zaila dira, iztegiarekin ibili behar dugu, zure liburuak ulertzeko, eta nik esaten diet. Eta zerru dauka hizkuntzak? Hizkuntzak zerru dauka gure jakintasunarena? Bai? Esan nahi dut. Liburu batean irakurtzen baldin badugu, protagonista basora joan dela paseoan, eta basoan ikusi dituela, demagun gaztelaniaz, el paseante vio entonces un chopo, un fresno, un espino, un sauce, un, lo que sea, un pino y un roble, ¿está? Bai. Eta guk euskeraz, hiperonimoak, erabiltzen hasten garen unetik, hau da, bidaiariak edo paseolariak ikusi zituen zatzari, tzagorosti, alertxuna, bueno, zuaitzei buruz ari da, ez da? Baina, falta zaizkigu, ba, hitz asko. Landaren munduan, animalien munduan, zelanda geografia, elementuen inguruan, eta zer pasatzen da, zer egin behar dugu orduan, ba? Ez erabili eta txori esan beti, esan beharrekotan arranoa eta kardantxilloa eta birigarroa eta bai, orduan nik esaten duen, beste batzuen autua igual izan daiteke euskara errez eta apal batean idaztea, baina nire autua, nik sortzaile modura, nik hizkuntzaren funtzio poetikoaren alde egin nahi dut. Hizkuntza funtzio asko ditu, bata da komunikatiboa. Nora zoaz, hemen dinator, zer erosi duzu ze preziotan, bale. Baina literaturak bete behar du hizkuntzaren funtzio poetikoa. Eta poetikoak ez du esan nahi zehazki poesia. Poetikoa dator grekerazko poiesis etimotik. Eta poiesis grekeraz da sortu, fabrikatu, egin, aldatu. Eta sortzaileak hori egin behar du. Sortu, fabrikatu, aldatu, jantzi, distira eman. Hori da nire ustez, nik izan nahi dudan literaturgilearen estiloa. Egon daitezke beste bat. Eta orduan nire estiloan hizkuntzari gure idazle zaharrek esaten zuten moduan, hizkuntza egin behar da jakintzaren egoez egan bidali. Hizkuntza jaso, hizkuntza poetikoa erabiliz. Akaso? Bai? Zailagoa dela. Akaso horretan ere zer ikusia izan dezake ez, ere gaur egun euskara askotan mugatzen dela ere oso eremu formaletara, ez? Adibidez, eskoletara, bueno, klaseetara, eta ia kasi klaseetan ere leku askotan, edo lantokira, baina gero beste espazioak ez dituela hartzen, eta azkenean, horrek suposatzen du ere beste espazio hoietan erabili beharko genuken edo garatu beharko genuken hiztegi guzti hori, ze irakurketan ere nik orain euskara irakasle bezala lan egiten dut hemen Iruñerrian eta ikusten dut ez dutela apenas irakurtzen eta orduan horrek ere zer suposatzen du hiztegi minimo bat ez dutela garatzen eta ia eskolatik kanpo ez badute espazio ezberdinetan, eta hau, ez dut bakarrik ikasleengan kokatzen, baizik eta orokorrean euskaldunongan, ez? Azkenan oso espazio ezurrunetara mugatzen dugu euskara, eta zuk Mirena Gura aipatzen zenuen bidetik, ez? Azkenan ez ditugu garatzen beharko genituen
hiztegi edo hitz hoiek eta ez ditugu erabiltzen, eta orduan nik uste dut horregatik egiten zaigula zaila ekiz liburu, ekiz obra, baina da horregatik ez dakite, izan da zu entzuten burura etorri zaidana. Bai, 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 hori da, ez da hizkuntza bera zaila delako, da geuk ez dugulako hizkuntza behar bestean lantzen. Nik uste dut gaur eguneko eskola kurrikulunak eta eskola sistemako burokrazia hain dira aldrebestu asko, azken urteetan, segon dira hezkuntza legetan ere aldaketak eta barreta bat, askotan esaten dut, zenbat hobeto izango litzateken oinarrizko eragiketa basikoak, oinarrizkoak ere horrek eta hizkuntza ondo landu eta gure hortik aurrera etorri eduke gehigarriak, ezta? Ze askotan inpresioa daukat, dien egiten dila dela oso azaletik, jentea ezin delako iritsi gehiago egitera, baina gainera uste dut hori hor badagoela alako xede edo xede ez dakit politiko bat edo oso globala, ez dakit gran hermano bat daukagun edo gure mundua zuzentzen edo aztertzen, baina iruditzen zait orokorrean homo sapiensetik bai, bideratu nahi gaituztela homo nobus moduko bat izatera, ez da? Eta homo nobus hori zein da? Homo nobus hori da globalizazioak dakarren eredu presasko, urgentziasko eta azalean ibiltzekoa. Eta hori ez da gizakiari intrintzekoki dagokion ezaugarri bat. Gizakiak betidanik behar izan du hizkuntza, baina esan dudan moduan ez bakarrik komunikatzeko, gizaki behar izan du hizkuntza fabulatzeko, amets egiteko, jolasteko, kantua jolasteko, eta naiz eta hezkuntza sistema idazleon aliatu handia izan, eskerra beraiei geure liburuak esartzen dituztelako eta hori esker bizitak egin ditzakegulako, eta ni alde horretatik eskerronekoa sentitzen naiz, baina ikusten ditut, beraiek ikusten ditut, oso mugatuta eta oso gabetuta, denporaz gabetuta. Eta da, hori, gizarte honek edo munduaren martxak eskatzen duen, ba horixe, azkartasuna eta azaltasuna, ez dakiz, azalkeria edo ez dakizelan esan. Sakondu ez, gauzei utzi ez, eta horrela, hizkuntzaren unibertso magiko hori ere norbera blaitzen, ustea asko zailagoa da. Baina da, gauza orokorra, gauza organ hori, estrukturala da. Neri, hizkuntzak zer erru dauka, hizkuntzak ez dauka errurik. Neri graziazko iten diten komentario bat da, eta agian honekin erlazio dauka, agian ez, minion, nik ustez baiet, eta da, jendea, jende erdalduna, bale? Euskarai buruz entzuterakoan, eske es muy difícil. Eta ya está, es muy difícil, ez daukat, ez, pixka bat horrekin, nik behintzat horrekin harreman duet, es muy difícil, deskartatuta. Nere, eta gero dago beste bat, dala, es que no es útil. Da, orduan, es muy difícil, eta no es útil, nik ikuste ditut pixka bat daudela, ba, agian ez, baina nik ulertzen dut, zu esaten ari zinen horren inguruan dabiltzala, ez? Behar dut zerbait balio emango diana, behar dut zerbait errexe izango dana, eta pixka bat. Nik hori esango nizuke fokoan un jartzen dan, ez? Zaila, euskara ez da beste hizkuntza batzuk zailagoa da, desberdina. Claro. Eta bia puntua baldin bada, gaztelania, jartzen ari zaren adibide horretan jarritzen ari zaren bezala, ba noski da, desberdina. Eta dauzka beste logika batzuk, eta jarri behar dezu burua hor. Baino eda munduko hizkuntza oroar, hizkuntza gehiena baino, ba, erresagoa edo gertuagokoa. Hori alde batetik. Bueno, orain dela gutxi debate hau ibili izan mai gainean, ez? Eta azkenean neurtzen zan edo batzuk lortu zuten sintetizatzea euskararen zailtasunaren atzean, ustezko zailtasunen atzean zer dagoen, ez? Eta ez da ezer ezin da ni konpondu, interes pixka bat jarrita, gogo edo intentzio pixka bat jarrita, alde batetik ez batzutan nahi dezulako edo behar dezulako ikastea. Motivazio puntu extra horrek
berdintzen du zailtasuna desberdintasunatik datorrena, ez hainbeste zailtasunetik, ez? Zezoaz hungariarra edo egokorearra ikastea eta kontuetuko zer den hizkuntza zail bate ikastea benetan. Munduan euskara ikasten duten ikasleek, nik esango dizut zer esaten duten eta referentzia interesgarri bat dira. Euskal Etxetako ikasleek normalki harremana dute jatorriz euskal kulturarekin, gizartearekin, eta badute, bueno, familiz datorkien ezagutza hori eta interes hori. Eta kasu horretan ez dago mugarik interesa nahikoa badalako hori gainditzeko. Baina, por ejemplo, unibertsitateetan, hor adibidez, eta baditugu 35 irakasle, irakurle munduko unibertsitateetan, nun ikasleak ez diran euskal jatorrikoak, ikasleak dira, ba, hizkuntzalaritza maite duten, edo beste kulturak eta maite dituzten, eta humanidadeak maite dituzten ikasleak. Eta hoien arrazoien artean, euskera aukeratzeko da, hain zuzen ere desberdina delako, hain zuzen ere entzun dutelako zaila dela, eta erronka beste hizkuntzen artean askoz ere interesa handiagoa daukalako horrek. Bueno, batez ere baita ere, ba, bere familia propioa osatzen duelako hizkuntzalaritzaren zuaitzean, ez? Adar eta osto bakarra osatzen duen hizkuntza da gurea, eta hori gauza ba, ikaragarri interesgarria da kanpotar baten begietan. Beraz, zerta dator praktikotasunera? Eta praktikotasuna zer da? Dirua ez bada. Orduan, behingoz, aberastu gaitezen pixka bat, aberastu ditzagun gure pentsamenduak eta gure diskursoak, eta joan gaitezen pitxin bat areago, ez? Eta nik gaurko egiten ari geran ariketa honetaz, asko postu nau jakiteak zuek biok aizatela Twitchen, euskeraz edukiak sortzen, eta plataforma horretan baita ere, ba, guretzako sortzailentzako, euskal kulturan edo gubestelako erakunde batentzako, urrun geratzen zaizkegun publiko batzun gana iristea, ez? Eta zuek sekulako ardura daukazue baita ere, horretan. Eta sekulako garrantzia daukazue. Eta hemen embaixadore tituloak banatzen dira egunero. Eta edonor lan bat egiten ari dena zabalkunde horretan. Eta berdin zait maila ikaragarria balin bada hasieratik. Zuek ere erronkak topatuko dituzue eta literaturan bezalaxe, ba, errealitate konplexuak aurkituko dituzue zuen eguneroko euskarazko komunikazio horretan. Eta garatuko dezue, orain arte existitu ez dan, ba, beste aldagai bat hizkuntzarena, ez? Beraz, nire seme arabak eskandalizatuta daude hemen nagolako, Twitchen, eta ni arro nago, baina batez ere, nago pozik, bazeratelako hor, eta lan hau iten ari zaretela, ez? Eta ez etxi, nahiz eta ez euki erramintatresna guztiak iztegia behar dezutena, zabalik letra guztia bete-bete eta aurrean, ez etxi, ze bide hori egin egiten da, eta eskartzekoa da egiten ari zareten. Zorionez, esan behar da, gubi gehala, baino bagaudela askoz gehiago, esango nuke 40 bat edo dauzkagula fitxatuta, agian gehiago? 40 bat edo gehiago? Twitchen. Bai, hori da, Twitchen. Gero beste plataformetan ere badago, ba, TikToken, YouTubeen, badago beste jende gehiago. Eta niri interesgarri iruditzen zait, porque orain dela urte bat edo izan zen de Bergena, Iruña. Duela bi. Ba, kontaktatu zigun, Ipar Irlandako neska batek, Belfasteko batek, Arizale egiten artikulu bat, hizkuntza minorizatuak eta Twitch, zituna gaitzat. Eta agertu ginen gubiok, euskal komunitatearen representazio bezala, baino oso guai izan zen artikulu irakurtzerakoan, ikustea, nola ginen anaituak nolabait munduko leku ezberdinetako jende ezberdinarekin ba dena genbiltzalako pixka bat guretik, osea zen claro bai euskera bai Twitch dian ereak, ez? Esan bi munduak dian ereak. Orduan ari ginela bakoitza bere hizkuntzan eta pues ezagutu etorri esker irlandar gaelikoa hitz egiten duen jendea eta ba leku ezberdinetan gauzez berniak ditun jendea, eta hori supera berazgarri izan da. Osa, niretzako izan zen punto oso klabe bat esateko, ei, hemen gehiago, osa, saiatu behar geha hor zubiak egiten. Eta guri kostatu zaiguna gehien, edo, bueno, neri pertsonalki, zen igual pixkat perfilez berniak ditugu, ni gehien bat kulturaren inguruan saiatu naiz gauzak egiten, baina guri gertatu zaiguna asko, edo neri gertatu zaiten asko da,
Kao, nizeinek ezagutzen hau kultur munduan inorrek. Orduan, oso zaila egiten da, harremana lortzea, eta osa, niretzako hau da amets bat. Osa, niretzako horrako zerbait egin alizatea Twitchen, eta euskeraz da amets bat. Eta orduan oso guai dago... Buxitu konponduko dugu, eh? Agendak sinkronizatuko ditugu, eta hori eneko erresa da, eta irune gurekin kontatu. Primera, apuntatzen dugu, eh? Claro, osea, azkenean eretzako gauza relevante bat Twitchen egin egiten, zen, askotan esaten detena da, nik egiten balin bat, estatu batuar batek egiten duen, absolutamente berdina, estatu batuarrak jende gehiago du, zen hemen komunitateak eragina handia du. Osea, gero ez da jende gehiago, txata biziago dago, orduan jende gusturago dago. Eta nik esan nun, egin behar dugu, lortu behar dugu, referentziala izatea Twitch euskal kultura munduaren zako, eta euskal kultura mundua referente, osea, orduan pixka bat. Etxepare izango litzatekena baino sarean, bale? Osea, esan nahi dut, Etxeparek egiten duen lana munduan, saiatzea egiten pixka sarean, ez? Zubiak egitea bi munduen artean. Primeran, eta denok eskertuko dugu hori, eh? Denok eskertuko dugu. Analogikoak ere bai, eh? Troglodit, pixka troglodita garenok ere bai. Ba, gu oso zorioneko, Zorioneko. Zorioneko. Ez da nahite izan, baina bai, erresutziet. Bale, a ber, esan genuen, ordu bat egongo ginela, kontua da, orain, Dominik etorri behar dela, eta Dominik ez da sartu? Gurekin da, bidan onda hon. Ah, perfecto. Kaixo, Dominik. Kaixo. Nola ziste. Ba, oso ondo, egia esan. Eta, ba, orain Dominikekin jarriko gara orduan. Bai, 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 salto egingo dugu. Vale. Bueno, miren, agur, eta gu, biok agurtuko zaituztegu. Eskerrik asko dena gaitik. Eta... Zuei, animatzagatik. Modu batera edo bestera txirikordatzen jarraitzuko dugu. Ba, bai, lehena, bai, izango, bai. Lehena izango da, baina azkena ez, ikusiko dezuen. Bai. Ea, bai, ea, ba. Agur. Dominik ekin uste zaituzte. Vale. Agur. Kaixo, Dominik. Kaixo, nola ziste. Ondo. Egia esan oso egun politiaria izaten, así que oso pozik. Kontatu pixka bat, nortzea azu? Labur kontatu. Bai, okei. Okay. Ni Dominik mina behigarai, hemen Bakersfield, Kalifornian esortian uzu. Nere aita tamak dinadira garazitik, en aita San Juan Piedepo, Donibane garazi, eta nere ama zeren zubitaga. Eta ene aita dina zen ahzain, eta ene ama dina lanketa, eta ni eta ene ageba hemen sohtia, ne familia hemen sohtia. Eta euskara beraz, bereik transmititu zizuten, edo ipa, osea, edo estatu batuetan ikasi duzu nonbaiten, nola izan da? Aita mekilan ikasi eskuara, eskuara beti maiten ginen etxean, ni hasi nizalaik eskolan hemen amiketan bostuktetan ez nien inglesaik maiten, ene aita mekiten zuten inglesa, normal dena, baina nahi zuten gure lehenik eskuaraz untxa mintzatzia, eta gero behin eskolan hasi gilaik inglesa hasi gitzo. Eta nola izan da, osea, nola da, hobeto izan da, nola da estatu batuar eta euskaldun izatea? Bueno, pentsatzen dut estatu batutan kultura askotako jendea dagoela, ez? Baina topatu izan, osea, zure inguruan, eukidituzu euskaldunak, zuk bakarrik azizea euskaraz, nola izan da hori? No, hemen badugu eskaldun anitz. Azken egun urte untan gina dena Ameriketat, bai 1970s. Mila beharretzen dira, irurogeita mar, bai. Gelditia dira handienak, baina gu hemen gine laik sohzen eta hasten, nik bai begoita ama bihuteut, eskaldun anitz bazen hortik helduzena hunat, bai ipar aldetik eta bai hego aldetik. Eta guk baginin ahzain anitz, hor bastaneko Navarrako itzulitik helduziena, gu ahzain lanetan ginen, guk beti ahdiekilan eta hor ginelaik beti eskuareza aiginen, gure launikilan eta langilekilan eta ahzainekilan.
Eta denbora berian, ni bezala hemen hasiak bazien beste handanat, guk denak eskuaraz akzen ginen guau nahtian. Eta orduan, gaur egun hartzain zabiltza baitare? Bai, ez du lehen bezan bat agdi, hemengo negoziak amiatia baita pixkat, baina ba, segitzen du hono agdi eta behiek ilan, bai. Eta, eske, orain dela denbora bat ikusi nun dokumental bat, Liliura Garri irutitzeana, High Alive Blues deitzen dana, eta High Alive Blues da, estatu batuetara pelotari juntzan jendearen inguruan. Zuek, ezuk, ezagutu zenun fenomeno hura, eske, ezakit geografiko kinuntzen kokatua, fenomeno hura ezagutu zenun edo urruti hartu zizun, eta ez zenun neuki harremanik. Euskal Herritik pelotari juntzian jendearekin. Bai, so hemen gu Kalifornian gitzu Los Angeleseko ondoan, San Francisco eta Los Angelesen aktian, eta guauk badu hemen akzengina kantxa, ezker batan akzengitzu ba eskuz hutsaz eta ba palan, eta ez dakit High Life Blues ez dut ikusia, baina hemen gu akzengitzu eta gero jiten dira eskualegitik ire hego aldetik eta ipar aldetik pilotan akzia hemen gure eskualdun bestetan. Mhm. Claro, hor, nik daukat kriston kuriositatea jakiteko, ze, claro, eneko tabiok, gu hemen sortuak Euskal Herrian, sortuak gara Euskal Herrian haziak, ba, tokian tokiko euskararekin, nola da euskalduna izatea Euskal Herritik kanpo? Ez dakit denetan, baina Bakersfielden, suerte onadu, izioari fama onadu euskaldunak hemen. Hemengo amikano jendiek, ikusten dute eskualduna lana maiteutena The American Dream, el sueño americano, naute in lana unitz, baina demora berian, besta maiteute, eta hemengo restaurantiak, eta hemengo bestak, eskualdun bestak, ez dira bakarrik eskualdunak heldo. Heldu dira anitz hemengo beste Amerikako jendia, gure artetan bestak iten dute, eta hemen eskualduna izaitia horia da, iziagi ona hartia da. Ekten mali mauzu norbait edi, I'm Basque? Uf, okay, that's good. guai dago, jakitea, oza, jendeak ezagutza eta guzti hori, zen, nik bakit, jende asko jundala, oza, estatu batuetara, ba, denboran zehar, baina ez nekin zen batera arte ezagutuko lukeen jendeak. Por cierto, komentatzen digu txatean batek, Euskal Dantza ikustaldiak ere egiten diala, eta hori da, Euskal Herritik juntziala bere lagun batzuk, ikusten ari dan pertsona baten lagun batzuk juntziala area dantzatzera, kontatzen digu batek. jo, egia esan, bai? Iruña? Zuek bertan baduzu Euskal Etxerik, ze azkenean, estatu batuetan eta orokorrean, Ameriketan badago olako Euskal Etxe sareetan ikuste dut horrek ere eragina handia izan duela euskararen ikaskuntzaren garapenean eta euskal kulturaren garapenean eta gero uste dut urtero boizen uste dut egiten dela horrelako jaialdia handiago bat zakit, eskat kontatza horren inguruan. Guk hemen badu, ez du bakarrik Bakersfielden eskualdun etxea, baina Kalifornian berian, bak dugu Chino, eta gero Chinoin onduan beste La Puente badira bi eskualdun etxeak han, eta behen ostatuek ilan. Gero Bakersfielden bada populazioa haundia, guan etxea eta guan restaurantetan. Gero Fresno, San Francisco, Los Baños, so badira herri anitz beren eskualdun besta iten dutena. Eta gu hasten ginen, like, gure aitamek ermaiten ginen, Chino, Los Baños, San Francisco, so, nuntzen eskualdun besta. Eta turra, hori bera, hori hasten zen maiatzean, eta gero buhulia aktio beti bazien pikinikiak, hor boizikoa da Ustailean. Eta bada Elko Nevada, Reno Nevada, so, besta horiek denat kiten ginen udan gaztia ginen, like. So, han ez du bakarri guaun hemengo Bakersfieldeko eskualdun gaztiak ezautzen, ezautzen duzu denek tokiko gaztiak denetaik. Gaztiak eta zahagak. Hemen zahagetak gazte elgarrik lan bestan akzen dira. Hemen latanoi urte eukan edo hemen zoksi urte eukan, bestan hitzu elgarrik ilan. Basikamente, hemengo Euskal Herriko festak bezala. Herri txikietan bezala.
eta bereziki herri txikietan, bai, bai, bai. Ikerrek kontatu zigun, badagola erakunde bat, ez dakit harremana ez dune ez, NABO deitzen dana, North American Basque Association, edo erlako zerbait? Organization. Eta, organization, markatu. Bai, claro, bestela naba izan zen, ados. Bai, ez naiz konturatu. Eta horrekin, oza, harremana daukazu horrekin, edo ez daukazu harremana. Ba, akizu ze nolako gauzak antolatzen dituzten eta bar? Ba. Aizan anuzu horiek ilan lanian urteotan. Guk hemen Bakersfielden hasi dulaik gure eskualdun eraskaip menak, nolakten da hitz hori, teaching, erakusten hasi gina eskuara gazkeri, gukin du, naboko launtzaik ilan, eta nabok launtzen du haunitz. So, erriko tokiak ere iten du indaga, baro gero nabok eta eskualegiak ere, launtzen dugu hemen haugeri erakusteat, lehenik hasi ginen haugek ilan. Jantza iten baitute hemengo jantz taldea, jantza praktika ineta, gero haksan ginen haugeri erakusten eskuara. Horrek guai badu hamost urte zaitola antziaut, eta hazi hoktaik da guai hasia universitateko klasa hok, hazi hori hasia da dila hamost urte, eta gero Steve Gamboek ilan segitia du haintzin, baina nabok launtzen gitzin hoktan anitz. Eta bertako euskaldunek nola ikusten dute euskaldun izatea? Osa, nola bizitzen dute euskaldun izatea? Zer da, bereentzako zer da? Irudi oso 19. mendeko irudi bat, 21. mendeko, osea, ulertzen esan nahi dutena. Zerekin erlazionatzen dituzte euskaldunak? Dependitzen du. So, hemen guaztien egin dutena bat du, euskaldunak unatelu 100 urte honetan. So, badira ni bezala hemen sohtia aita amat hantik jinak. Baina badira gero beste euskaldunain nitz, ben aitatxi edo bizaitatxi edo bizaitatxi jina. So, hek ez dute behar bat connection hori bera eskualegia ikilan, ez hautzen dute eskualegia, eskualduna diela maiteote, baina behar bat ez dakite aitatxin soktetxean nungoa den, edo aitatxin nungoa zen, so behar bat ez dira hoin okurran, ez dira hoin konektatia eskualegia ikilan, barkatu ene inglesa. Baina gero bat gitzu anitz hemen ni bezala soktiak, ni soktu nizalaik eta hasia aviones joitelan ginen gilat. Lehengo mendetan barkoz joan behar zen, treinez eta barkoz, eta zo jendeak etzien kuhutzatzen. Baina guk suerti eukando, epoka sokti zaitia avionetan eta joitelan ginela eskualegiat, eta gure familia ikusi eta kusiak ikusi. Zo guk sendimendu gehiago usteot badun eskualegiari atxikia. Justo dependitzen du zein eskualdun zien. Denak fier gitzu, baina denek badu konexion difentat. Justo hori izan, galdetu nahi nizun gauza bat, eta zan hori, ea izan azinen Euskal Herrian, ea etorri zinen Euskal Herria. Bai. Ardura jiten duzu, entxeatzen gitzu, nik baut bimutiko, guai hoi urtetan dira, eskuara ikusten du mutiko eri, nire maztiaz da bate eskualduna, baina beti naizin haurek eskuara ikastia. So, eskuara spaita hemen lehen bezan bat aitzen, guk beti claro. Tenginin, entxeatzen ginen eskualegiat joitia, bi urtetaik zaitola, hango familiaik ilan, ta hango kusiek ilan, ta hango herriko bestetan, ta eskuara emaitia. Ta nik maiteotana, ene haugek ez dute frantsesa emaiten bate. Baina joaiten gitzu iparretleko bestetat, eta han behar bat gazte guziak aidira frantsesez. Baina ene bi mutikoa jiten dila, ziari maite ukandut hori, eta beti iten ginen indaga eskualegia joiteko, ba familia inzautzia eta ba eskuara inatxigitzia. Karo. Eta orduan, zure semek jakingo dute inglesa eta, oza, berentzako naturala inglesa eta euskara, ez? Edo agian inglesa. Bai, pixka eta aiztohti haute eskuara, universitatean dira eta ben launek ilan, eta ez dira etxian, ez dira ama txikin eta txikilan, eta otio eta txak ilan akzen eskuaraz. Baina, konpreintzen dute haunitz gehiago, eta mintzatzen dutelaik mintzote, baina pixkat iringarri da,
beti xuka dira. Gu etxean beti xuka nola xira eta zertan xira, ari baigitzu, hek beti xuka dira. Zo piskat iringarri huzu, baina iten dute eskoara. Ze ondo, ze ondo. Eba, hau prestatzen ari ginela, komentatu genun gauzetako bat izan zen, agian gubiok egiten duguna, Iruñek eta nik egiten duguna, konekta zezakela bertako agian gazte generazioekin, ez? Eta superinteresgarri iruditzen zaitzegun hau egiterakoan, nolabait saiatzea, estatu batutan dauden euskara dakiten gaztei baitare, pues, erakusten, ei, ba, adibidez, agian, jende asko Twitchen egon daitekena, eta esatea, ei, Twitchen ere, ba, daukazu, osea, euskarazko gauzak ez dira bakarrikan pelota eta dantza, ba, zuri gustatzen zaizuna ere, ba, dago, euskaraz egiten duen jendea. Eta, egia esan, hori izan zen, motivazio oso handi bat, gaur gaudena egiteko niretzako. Oso... Hene mutiko ere egin dut, like, Twitchetan intzala like, gaur egin dut, eta... kontentzien. Aita on Twitch, no way! Bai, eske oso gauza graziosoa, porque ari gara relazionatzen Twitchen ibiltzen gean jendea, Twitchen ibiltzen dian seme alabak dituzten pertsenekin, eta orduan da oso, dezakit, konexio guapa, neri asko gustatzen zaite, bila esan, sortzen ari dan. Ba, helduen egon bai, eta naskiuzen seme ikilan egitia. Zertzen? Ez, nik uste dut eta sorastu ginela, eneko eta biok ikerrekin batera ez badaudela ere hainbat sortzaile bertan, estatu batuetan ez, euskaraz ikasi dutenak bai txikitan edo, eta euskaraz edukia sortzen dutenak sarean ez, adibidez, uste dut boizeko irratia estanda edo zarata irratia, ez estanda, bai. Estanda uste dut zela. Eta hortxe bat, oza, badaude batzuk... Taupada. Hori, taupada! Bai, arrazoiazu. Gero baitare badago, beste neska bat aurkitu genuna, nola hitzen zan hori? Bask... Gelabask. Ez, gelabask ez. Gelabask lehenagotik ezagutza genuen. Bask minority... Bask minority, bai. Bada beste... Beste euskaldun bat, bera ez da estatu batu erra, bera euskaldun bat biziana estatu batuetan. Ok. Eta, pues, egiten du, ingeles ez egiten du, pues, euskararen inguruko eta euskal kulturaren inguruko postak eta horrela, Instagramen. Ez dut eta, ikusten hor den, behar bat zautzen dut, baina ez dut ez dakit izen hor daz. Bai, ez uste dela ikastera jundan edo pertsona bat, baina ez dakit zenbat arteko konexio eukiko duen edo erlazio eukiko duen bertako komunitatearekin. Horain ari zan, adibidez ezken gauzetako bat ikusitena berea da Durangoko azokara zetorrela, así que ez dakit oso ondo, ez dakit integratu gongoan bertan. Bale, ba... Ez dakit, ba, ukan horbait galderaren bat txatean, eske bastante elkarrizketa esklusiba, en verdad, zurekin, eh? Dominik zea. Dominik. No, Lauri. Izena Dominik. Bai, bai, izena Dominik, vale. Vale. Dominik, bai. Txomin eskuara zuaik abe, ez dakit. Vale. Bueno, baina, zu nola ditzen zea, zu Dominik ezagutzen zaituzte. Vale, bai. Bai, bai, Dominik. Bark, hau da, kuriosidade guztiz pertsonala, eta ez daukagian erlazio guztia zarekin baino. Eta kirolak eta jarraitzen dituzue bertako estatu batutako kirolak eta? Ez que guzo kirolzalea geha. Bai, baina eskualdun sports edo zein kirolak. Edo zein sports. Golfa. Nik ez. Golfa ez, baino. Ez que kirolako handia ez. Ez que aurrekoan ikerrekin hitz egiten, neri gustatzen zaitasko futbol amerikarra, bale? Eta, bueno, gustatzen zaitasko, gustatzen zait, jarraitzen dut, futbol amerikarra. Eta euki genun ikerrekin elkarrizketa bat, futbol amerikarrari buruz, bere taldean, ere taldea ezakitzer, eta iruditzen liluragarria, euskeraz hitz egitea munduan beste puntan zegoen norbaitekin, gustatzen zaigun kirol bat, ez? Eta, ezakit, neri hori oso gauza interesgarri iruditzen zait. Osa, iruditzen zait, hau dala nola baita esateko, nik hau bizitzen dut, zubi bat eraikitzen hasteko modu bat bezala zen. Askotan, egon geha hitz egiten ikerrekin eta lehenago,
eske guk ez dugu kontuan hartu diaspora, osea guk ez dakigu ezer ez diasporari buruz. Eta agian egonda denbora askoan pixka bat etena bezala harreman hori sentitzen genulako. Osea, badakigu euskaldunak daudelan eta zuek badakizue euskaldunak daudela hemen, baina agian ez dugu harremana gehiegi landu. Eta ariketa hau interesgarri iruditzen zitzaigun, ba pixka bat harremana berrartzeko, ez? Ba, eta aurpegia jartzeko. Hori nien huastean pixka tekten. Teknologio, gauko teknologi. Nik bat zelandot internetian radio irati. Hori lehen gure demoran etzen itelan. Bat zelandu gu hai Bilbao, Athletic Bilbao, do Donostiko ekipa, nola... Erreala. Erreal Sociedad, bai. Lase. Hori lehen etzen egitelan. Ta guai gazte hok eta guk badu xantza gehio atxikia elgarrekilan egoitia. Ta ba siek gurikilan, siek guai ola Twitch eta behzeotan, usteota animaleko oportunetua duen elgar esautzea eta elgar segitu. Eta diaspora atxikia egan piskat amalurari. Bai. Esaten du atek, dala ikusile bat, esaten du... ingelesa ere badakigula jarraitzen bagaituzte laguntza behar badute zeozer ulertzeko plazer bat izango dela. Así que bai bai. Gu egia esan oso pozik zubiak eraikitzeagatik, zubiak eraikitzen Euskal Herria eta euskaldunak dauden edozein lekurekin, baina kasu honetan estatu batuekin. Egia esan oso pozik. Eta nik uste dut ere interesgarria dela eurak ere jakitea ez bereziki gazteenak agian sare sozialekin eta sareekin gehiago konektatuta bizi daitezkeela, ba gaudela hainbat pertsona euskaraz edukia sortzen, izan Twitchen, izan YouTubeen, izan TikToken, eta nik uste dut agian ere interesgarria izan daitekeela ez, bertan guri pasatzen zaigu Euskal Herriko euskalki ezberdinekin, ez da berdina Nafarroan euskara ikastea, Lekitxot edota Gasteizen edota Lasarte horian. Orduan, nik uste dut ere izan daitekeela oso interesgarria guztiontzat. Hori, ba, elkargune izatea ere espazio horiek. Txatean jarriko eta artikulo bat Arkakusok idatzizuna, eta bertan ateratzen dira euskeraz sortzen dut, sarean euskeraz sortzen duten hainbat pertsona, nahi balin badu norbait, balin badago norbait, estatu batuetakoa edo nahi duen lekukoa, ikusi nahi ditu lagauzak euskeraz, ba, hemen daukaztu linka. Ba, ezagutzeko jende gehiago. Ta hori, ezakit, nik uste hitz egin degula, hitz egin degula desente. Orain norbaite galderarik balu, baino... Ez daki galdera egin daukan. Zuek, ba, dukazu ez zerbait gustatuko litzaizukena kontatzea? Ola, ja, a ber, Leicester bukatzen... edo galdetzea guri, agian. Bai, claro. Zegori bakatu? Ez, ea zuek, ea estatu batetan zaudetenek, ea ba dukazuen zerbait gustatuko litzaizukena kontatzea? Ah, bueno, hitz egin dugu Frank Bidart zaren inguruan, ez dakit hitz egin dugu. Ez dakit, nahi balin bazue komentatu, ba, pixkat dukatzeko. Nik badut galdera izan daitekela ja dena biltzeko, ez? Eta vale. Nik uste dut ere dela hasieran Irenek aipatu duenarekin ez bukatzeko, aipatu dituzu ez Etxeparek egiten dituen eta lan egiten dituen esparru ezberdinak, eta azkenean hemen gaudela bai Twitchen eta zuek bertan bihar Frank Bidart katedra aurkezten delako. Zenolako garrantzia dauka, eta nik uste dut ja horrek jasotzen duela solastu garen guztia, gaur egun, atzo Euskararen eguna izan da, horrelako katedra bat aurkeztea eta egotea sortzea ba momentu honetan. Erki, ba, itse hartuko etola rematatzeko. Nik uste dut egin dezun galderari eutxita, hain justu ere, bihar zabalduko dugun Frank Bidart katedra, Bakersfieldeko unibertsitatean, justu osagarri guztiak dauzkala, benetan gure interesa
pizten duten estrategia hoiena, ez? Batetik, aitortza egingo diogu diasporako seme bati. Diasporako seme bati, zein bere diasporaren testu inguruan, bueno, hori gainditu egin zuen sortzaile izateko. Sortzaile bezala, estatu batuetako sortzaile esango uratxuenetako bat bihurtu dena. Beraz, bada Euskal Jatorrizkoa, bada baita ere momentu honetan, bueno, bere estatu batuar hiritartasun horrekin punta-puntako izen bat. Era berean, katedra honen jatorrian diaspora dago, ze honek badu jatorria 2019ko bisita batean, NAVOC, North American Basque Organizationek antolatutako festa handi horretara etorri ginen, eta etxeko lanekin itzuli ginen etxera. Zemen bada, ba, komunidade handi hori, bada unibertsitate bat oso ondo ari dena lanean, eta gehiago egin nahi zuena Euskal Ikasketetan, eta akademikotik, akademiatik garatu egin nahi zuena baita ere jakintza hori. Tartean, Euskal Komunidadearekin, baina baita ere, komunitate akademiko batekin sekulako interesat zeukana eta oso modu serioan lan egin nahi zuena. Eta bi elementu horiek ere jasotzen ditu katedra honek, ez? Beraz, iruditzen zait, bueno, justu da euskara kolore guztiak, ondo proiektu on batek eduki behar dituenak, gainera irekera horretan hainbat akademiko izango dira, Miren Agur ere egongo da, noski horregatik ekarri dugu honuntza. Mexiko ti dator, hain zuzen ere, hango jaialdi azoka oso importante batean izan eta gero. Eta bueno, iruditzen zait, benetan puntako eventu izango dela biharkoa, baina batez ere zentzua duela katedra bat egotea hemen, eta zentzua duela nork eramango duen, nork eskatu duen, nork izan duen horren gozea, eta norentzat izango den, ez? Beraz, horrekin guztiarekin mezu bakar bat. Ez da konbeni eta ezin da inola bakarrik joan. Ez da posible hartu eta zure diskursoa edonon botatzea. Beti lagunak eta kideak aurkitu behar dira eta badaude. Eta hemen kideak baino ba, lenguzuak eta nahi arrebak dauzkago. Ez? Beraz, nik usten dut Frank Bidear katedrak hoxe egingo du, familia aberastu, eta etorkizun luzeko proiektu bat izango dela. Hoxe. Txalo, txalo. Eta zuekin harremana ere bai, benetan diot, jarraitu behar dugu. asko postuko ginateke. Ba horrela agian utzi dezakegu. Iruñez, iruitzen. Komentatu dezakegu agian biharkoa? Bai, bihar nire kanalera pasako gara, 9etan ere, eta gaurkoan pixkatzen nola solastu gara, nola euskal sortzaile izatea mundu globalizatu honetan, eta pixkat ba, solastu garenaren inguruan, eta bihar gehiago da ba, nola bizi ez sortzaile izan da euskaraz sortuaz gaur egungo munduan, eta baita alderantziz ez, nola bizi euskalduna izan da atzerrian. Bai, bihar egongo behalako Sabrina Otegirekin eta Amaia Gabantxorekin. Hori da, Amaia Gabantxo itzultzailea eta Sabrina Otegi dela argentinar bat dela euskara irakaslea. Oker ez banago? Eta euskaraz Argentinan ikasi duena. Ojo, ez nekin datu hori eta interesgarria. Irakasle bihurtu arte tartean lan barnetegitan eta egonda, baina eredu ikaragarria ikusiko duzu. Vale, ba, orduan, gonbidapen horrekin uzten zaituztegu, jarraitu bihar egongo da Frank Bidear katedraren irekiera, eta baita ere egongo da Arkakusoren kanalean, hori, ikusteko aukera, hori, streamo. Vale, ba, eskerrik asko denei. Amarretan izango da, goizuko amarretan, ez? Gure Ango amarretan izango da? Gure bederatzietan, azkenean izango da gure bederatzietan. Ordubete lehenago, zuek katedra hasi baino ordubete lehenago, hasike zuek ere, espero zaituztengo, behintzat horrela esateko. Kaixo, hemen gaude? Nahi duzuena, behar duzuena, gustoz. Bueno, ba, eskerrik asko denei, eskerrik asko txatari, ez dugu asko interaktuatu txatarekin, baina irakurri zaituztegu, eskerrik asko denei, eta hori, ba, bihar arte. Lazerra izan da.
Bai. Eskerrik asko. Agur. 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 Agur.